Baina hemendik hobeki haitzuko da. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna. Guztiz ahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun odoitz. Hoi Jainko, zuk deitu zenuen roke santua. Mundu honetan gauza guztien gainetik zure erregetza bilatzera. Maitasun osoaren bidean jarraituz. Egizu guk ere, haren odoitzak lagundurik, egin dezagula aurrera maitasun bidean espirituzko pozez, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Deuteronomio liburutik. Moses honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Leviren leinua bereitzi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea. Jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, levitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna baitute bere ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jauna Datzai ez naiz ezer
ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezer, beharrean, lare guritan, arnauetan. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, nire ondoren etorri nahi duenak, uko egin bezaio bere buruari, har beza bere burutzea eta jarrai bezai. Izan ere bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia nigatik galtzen duenak ordea eskuratu egingo du. Zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea bere bizia galtzen badu. Eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko. Izan ere, gizonaren semea bere aitaren aintzaz beterik etorriko da aingeruekin. Eta orduan bakoitzari bere jokabidearen arabera ordainduko dio. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Hemen aranon, oso egun berezia dugu gaurkoa, San Roke, hain zuzen ere egun seinalatua. Eta batez ere gure herri hauetan eta gure kulturari eta gure fedeari lotuta halako ermitek eta gure aurrekoek egin zituztelako, eraiki zituztelako. Eta ermite hauek belaunaldi askoren fedea nolabait ere irudikatzen dute. Bai egin zutenena, eta bai bizirik segitzeko eta zutik mantentzeko igaro diren belaunaldi guztiena. Oso egoera honean dago gaur egun San Rokeren ermite hau, eta esan dedan bezala horrek fedea adierazten du. Atzetik dagoen fede sakon bat. Horregatik guretzako, sinistunontzako, esan genezake, eraikin eder batzuk izateaz gain, ermitek eta elizek eta guretzako dira izugarrizko altxorrak. Gure aurrekoen eta baitere gure fedea nola baitere adierazten dutelako. Eta hemendik igarotzen diren eiztarik edo mendizalek edo ikusiko due hemen San Rokeren ermite dagoela. Eta urtero gaurko egunez hemen elkartzeko aukera dugu. Erromeri giroan euskal kultura ohitura izan duten bezala. Erromeri giroan, alaitasun giroan, txistulariekin amaiketakoa eta hemen elkartzen gera San Rokeri bere bitartekaritza eskatzera. Guk gure santuei beti erregutzen diegularik jangoikoari eskatzen diogu haien bitartez. Santuak alde batetik, haien esan genezake ezaugarri oso importante bat hoixe delako. Bitartekari izatea, jainkoaren eta gure artean. Santuak, elizak kanonizatzen dituelarik esaten du zeruan daudela. Eta handik, esan genezake, bitartekari lan hori egiten dute. Zenbait santuk eukitzen dute halako bitartekaritza bereziren bat. Esate baterako, bintzat, ohitura daukat zeo zer galtzen baldin bazait, San Antoniori laguntza eskatzekoa, edo bestetan ekaintza dugu da Santa Barbarari olako batzuk, eta San Rokek, ohitura izan dudan bezala, beti halako izurriteak eta halako besteak
eta halako epidemiak nola bat ere geldiarazteko eta horien aurkako bitartekaritza hori izan daiteke, edo hoixera, esan genezake, bere gauza berezia, bere ez bakarrik hortako, guk ere gauza gehiago eskatzen aldizkiogu, baina hori da berez San Rokek historikoki izan duen funtzioa eginkizuna. Horretarako leku askotan eskatu izan zaio laguntza. San Roke, nik esango nuke, nahiko santu ezaguna dena toki askotan. Niri tokatu izan zait, San Rokeren irudik ikustea oso leku ezberdinetan. Eta egia da, halako devozioa izan dudula toki askotan, eta beste kontinentetan, eta niri tokatu izan zait ikustea bere irudik edo berari dedikatutako elizek, eta abar. Ez da, esan genezake halako eragin berezia eukiduen santu oitakon bat, ez dugu lehenengo mailako santu ezagun oitakon bat, baina bai esan genezake bere devozioa nahiko zabaldua dagoela, nahiko edatua dagoela. Eta besteak beste emintxe, Aranon guretzako oso egun berezia dugu San Rokeri dedikatutako hau. Alde batetik, bi ezaugarri izan zituen, bera erromesa izan duzen, San Roke izan, batetik bestera batez ere leku sakratuak eta bisitatuz, eta esan genezake gaur egungo mundua, garai baten egia da, jende gehiena egoten zela geldirik bezala, hasi jaiotzen zen tokian hiltzen zen, oso leku gutxitara joaten zen, jende asko igual hilda 100 kilometrotara bizikita itxaso ikusi gabe, historikoki hor izan da mundua nahiko egonkorra, nahiko esan genezake estatikoa izan da belaunaldi askoren bizimodua. Ez denena, egondu dira, beti bidaiariak eta erromesak eta astubideak Santiagoko bidea eta hainbeste olako toki. Baina jende gehienak ez zuen olako bizimodurik. Gaur egun ordea, kasik esan genezake jende gehienak olako bizimodua eukitzen dugu. Mugitzuz, gaur egun oso erresa da, garai batean, ez da ginoraino joateko, hilabete bezan barkun edo gehiago, gaur egun ordu gutxi batzutan joan gaitezke, berdin Indiara, edo Ameriketara, edo Afrikara oso erresa da, eta askotan oso merkea ere bai, eta gaur egungo mundua aldaketa izugarrian dago, mugimenduan bizigera, batetik bestera kultura ezberdinak, etorri dira, kanpotik jende asko lan bila, etorkizun bila, hemendikan ere joan izan duztiran bezala, eta mundua modu hortan dago gaur egun. Eta hortan, San Roke modu hortan ibili izan. Eta erromesen, esan genezake, bizimoduan oso importantea da harrera. Erromesak eduki behar du bai, halako mentalidadea, leku bakoitzeko gauzak ezagutzeko, bertako devozioak, bertako kultura, bertako zea, baina baita ere haiei ematen zaien harrera. Beti kristautasunean ikusi da Jesusek esandako hura, hauetako txiki bati egiten diozuena, niri egiten didazuen. Eta hola ikusi izan dute, ikusi izan du kristau herriak. Erromesak aiatzen zirelarik laguntzea pixkat eman, zeo jateko eta estilo hortan. Eta bestetik, berari ere tokatu zitzaion, bertxotan kantatzen dugu bezala, garai hartako peste bat. Garai hartan zeuden, esan genezake, gaitasun edo kapazidade medikuekin, halako izurritek eta halako pesteak eta izaten ziren izugarriak, jende pilioa hiltzen zen, famili txikituta gelditzen ziren, eta horren aurrean, esan genezake, San Rokeri eskatu izan zaiola bere laguntza. Berak eduki baizuen gaixoei laguntzeko borondate hori. Horre Jesusek erakutsitako beste karibedezko obra bat dugu. Gaixorik nengoen eta bisitan etorri zineten. Eta berako ikusten zut, Jesus berberari lagunduko balio bezala. Azken finean eta honekin bukatuko dut, horrek adierazten duelako fede sakon bat eta fedearen biziera sakon bat baita ere. Eta guk hoxe eskatzen diogu San Rokeri, gure mundu honetan bizi dugun mundu
21. mendeko mundu honetan, mundu aldakor honetan, esan genezake mundu teknifikatua dela Europa Occidentalean, ez da kontinente baina nahiko materialismora jotzen duena baita ere, guk eskatzen diogu gure fede hori zaindu dezaigula. Gorde gaitzela jakina, gorputzeko gaitz guztietatik eta epidemitatik eta gaitzetatik eta gaixotasunetatik, baina baita ere gure fedea ere sendotu eta indartu dezaigula eskatzen diogu San Rokeri. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu gaurko honetan Arabako herriaren alde. San Rokek bere alde egin dezan eta gorputz eta animako gaitz guztietatik libra gaitzan eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Gure hildakoak, batez ere aurten indirenak aipatuko ditut horrena eta gero bezako intentzio guztiak, aurten hil zaizkigun Joakina Mindegia Zestau, Maripaz Zabala Loiarte, Rafael Loiarte Leonet, Eugenio Leonet, Matilde Almandoz Huizi, Agustin Almandoz, Gregorio Irastorza Tolosa, Jesus Perugena Loiarte eta Mercedes Olalde. Eta baita ere gogor izango ditugu Bordaxarreko familikoak, Antonio Apezetxea, Ozkeneko familikoak, Usarronde Mugika familikoak, Lasarte Garmendia familikoak, Ezkerren Bordakoak, Legarreta familikoak, Gaitzago familikoak, Vitoriano Ansa, Jose Antonio Legarreta, Gaskon Zabala, Josetxo Loiarte, Agustin Loiarte, Miguel Loiarte, Gloria Huizi, Perugena familikoak, Jose Antonio Ansa, Arrizabalaga Ansa familikoak, San Jose familikoak, Ripa familikoak, Ansa Huizi familikoak, eta Xauxarrekoak baita ere, jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzun jauna, gure eskaria. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, guk zure zerbitzario Roke Santuaren oroitzapenean
zure aldarera ekarri ditugun eskaintzak. Egizu, lur honetako eragozmenak bazterturik, zu bakarrik izan zaitzagura gure aberastasun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Erokira eta zuzen. Egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nornai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jainko ahal guztidu beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede aitormen ederraz, indar berria ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide ederrak eragiten digu eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, dira guztiek jainko jauna. Zero lurrak leperik dauzka, zure bizirak. Osana zeu goienean. Bedekatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeu goienean. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu da santu ogi ardo hauek, zure espiritua isuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afagotoan, berdin, kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek atzean, zure eriotza dugu aitortzen. Zu jauna etorri artean. Horregatik, jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odora hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzana. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santorekin, Florentzio gure goztenarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, piztiko itxaropenean joan diren gure segideak. Bereziki, Joaquina Mindegia Zestau, Maripaz Zabala Loiarte, Rafael Loiarte Leonet, Eugenio Leonet, Matilde Almandoz Huizi, Agustín Almandoz,
Gregorio Irastorza Tolosa, Jesús Perurena Loiarte, Mercedes Olalde, Bordaxar familiako difuntuak, Antonio Apezetxea, Gozkeneko familiako difuntuak, Usarralde Mujika familikoak, Lasarte Garmendia familikoak, Ezkerren Borda familiako difuntuak, Legarreta familiako difuntuak, Gaintzako familikoak, Vitoriano Ansa, Jose Antonio Legarreta, Gascón Zabala familiako difuntuak, Josecho Loiarte, Agustín Loiarte, Miguel Loiarte, Gloria Huizi, Perurena familiako difuntuak, Jose Antonio Ansa, Arrizabalaga Ansa familiako difuntuak, San Jose familiakoak, Ripa familikoak, Ansa Huizi familiako difuntuak, eta Sausa familiako difuntuak. Eta hildako guztiak ere, har izazu zeure arpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritz ezagun, Jakoikoaren ama Maria Virginia Duatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Roque Santuarekin, Apostol Santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan begi zure izena, etorregi zure reinua, egin begi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu hau, egun ondako horia, markatu gure zorrak, gure sortu nahi, markatzen diegun ezkero. Eta ezuten dira eraman, baina atera gaitzazu gaitzeri. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik eman guzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskartatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea uzten dizuet, nere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, eman jozu Elizari bakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eman jozue bakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu mundu gobernatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu mundu gobernatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu mundu gobernatua, erruki jauna. Hemen jangoikoaren bildotxa hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Amen. Señor, con derecha a sartzeko, baina sartu dira,
Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztiduna, gure indarrak berritzen dituzu, sakramentu honen bidez. Egizu roke santuak bezala, ikas dezagula gauza guztien gainetik beti zure bila ibiltzen, eta mundu honetan gizon emakume berrien irudia agertzen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta eskerrik asko, parte hartu duzuen guztiok, txistuleriak eta etorri zeraten guztiok, egun ederra pasa dezazuela denok, orain ohitura dugun bezala, San Rokeren relikia, zeratu horretik, omen txiki bat ingo da. Eskerrik asko. Ez daki merezi deten, baina esan didate gaur nire omenaldia dela, pues pozik. Urtero etortzen naiz eta segituko dut etortzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko zuri, urte guzti hauengatik eta etorriko diren urte guzti horiengatik ere. Nik uno batzu badakizue, oain urritik aurrera joango naiz Erromara, estudioak segitzera, pixka doktoradoa egitera, eta gero handik bueltan Gipuzko aldera joango ditzateke. Baina, esan genezake gaurko
olako astegunetan tokatzen delarik eta nik ere modestok bezala nahi nuke etortzen zeitu. Osea, elkartuko gara hemen ere jaikoak nahi badu. Eta orain religia adoratuko dugu eta San Rokeren bertsoa kantatuz. Ondasun asko, taginen jabe, izan zinala munduan, gaixoen laguntzagatik, danak